Bueno, egunon denoi. Biltzarraren bigarren egun honi hasiera emango diogu. Eta gaurko honetan, gure asmotako bazan, nolabait ere kolektibo desberdinen errealitateak eta ahotsak ekartzera Biltzarrera. Eta horretarako, 4 pertsona gonbidatu ditugu, aldez aurretik eskerrak eman nahi dizkiegu, gonbidapen hori onartu izateagatik. Eta iruditzen zaigu asko aberastuko dula, ez? Atzoia landutako hainbat kontzepturen inguruan, pixka sakondu ahal izango degula. Berriro ere lurra ikutuko degula, ikusko dugu errealitate desberdinak nola mamitzen diran edo nola lan egin daiteken beraiekin. Eta hausnarketak ekarriko ditugu guregana. Aurkeztuko ditut urrenez urren, aurkezpena egingo duten urrenkera horretan, eta baliabide teknikotara egokituz, joango gera pixka mugitzen hemen eszenarioan, baina, bueno, dinamika izango da banaka aurkeztuko dute, lehenbizi Nereak, eta, bueno, horrela urrenkera honetan, eta bukaeran egingo ditugu galdera saioak, berriro ere kokatuko dira 4 mailan, eta, bueno, ea eztabaida edo debate politia sortzen den guztion artean. Aurkezpena egingo dut, bueno, Nerea Alvarez, hemen ezkerretan daukaten lehenengo pertsona, biologoa da, eta bere ibilbide profesionala eremu publikoan, osasun teknikari moduan bilakatu du batez ere, bai Nafarroko gobernuan, bai osasun bidean, gaur egun dagoen osasun bidean dago. Eta berak ekarriko digu testigantza Nafarroko ijito komunitatearekin uste ondo esatutela ez, bereekin batera, egindako esperientzia bat, 35 urte daramana, eta osasunaren sustapenaren bidetik, ez? Jarraian daukagu Zaira García, eta Zaira gizarte langilea da, eta baita ere osasun sistema publikoan lan egin du, bai Donosti ospitalean, bai Tolosako esian, eta bere ibilbidean gizarte langile izateaz gain, ikasketa sakondu ditu pixka bat bai hezkuntzan eta bai ikerketa feministaren inguruan, ez? Eta berak ekarriko digun testigantza da LGTBI+ kolektiboaren errealitatea, osasun sistemarekin daukan harremana eta nola bermatu beraien osasun eskubidea. Jarraian daukagu Maria Davila. Maria Davila emagina da. Duela urte gutxi bukatu zenun emaginaren espezialitate ikasketak, eta jarraian segituan hasi zinen lanean Otxarkoagako osasun zentroan, ezta? Eta berak ekarriko digu emakumeen genitalen mutilazioaren inguruko fenomenoaren testigantza, nola egin detekzio goiztiarra, nola egin prebentzioa, horren inguru ditzengo digu. Laugarrena, daukagu Sara Olareaga, Basauriko medikua da, presondegiko medikua da, eta berak ekarriko diguna hausnarketa da, ea posible deian uztartzea osasuna eta presotako egoiliarren egoera, ez? Osea, que, bueno, 4 ahots gehiago daude aniztasunaren izenean, baina, bueno, daudenak dira, eta goazen entzutea. Bueno, egunon, eskerrik asko gonbidapenagatik, Nafarrotik oso pozik etortzen gara, bai osasuna sustatzen den ekintza batera, eta euskara ere sustatzen den ekintza batera. Orduan, bueno, gaur daukagu programa hau azaltzeko, nik daramatzat osasun publikan hor hasi nintzen orain dela urte asko, baina daramatzat 4 hilabete, orduan hau kontatuko dundik, baina hau beste jende asko egin du. Batzuia erretiroan, Lazaro Barne, atzo hemen agertu zana, eta, bueno, beraiei esker, ez, dago programa hau martzan, ez. Pixka bat kokatzeko, gure zerbitzuan, gizarte osasuna sustatzeko zerbitzuan, dauzkagu 2 atal, alde batetik, gizarte osasuneko behatokia, nun determinatzailean zaintzen diren, osasun determinatzaileak, eta beste gaixotasun ez transmitigarrienak. Eta gero beste aldetik dugu atal bat, nun dauzkagu 5 programa, eta lehenengoa da bizimodu osasungarriak, bizitzaren etapak, osasun eskola, atzo ere aipatu zana,
eta gero dugu osasun komunitarioa, orain oso modan, leku guztietan agertzen da, gero ez dakit asko lortzen dugun aurrera ateratzen da, baina eta azkena da ekitatea lantzen duen programa bat. Eta programa horren barruan, momentu honetan dago hijito komunitatearen osasuna sustatzeko programa, bigarrena da Gartzelan, Gartzelan daudenekin osasuna sustatzeko programa, guk osasuna sustatzea bultzatzen dugu, eta elkartzen gara beste medikukin eta atentzioa arreta ematen dutenekin, eta orain martxan jarri nahi dugu migranteekin osasuna sustatzeko beste programa bat. Eta aldi berean, ekitate programa honetatik bultzatzen dana da desberdintasun ardatzak aztertu, bai generoa, bai lurraldetasuna, bai adina, eta bar, eta hortik egiten duguna da saiatu beste programatan, bizimodu osasungarrietan eta bestetan osasun komunitarioa ardatz hauek ea ondo zertatzen ditugun, ez? Programa hasi zen 1987an, entitate batek bultzatuta, baina hurrengo urtean bere gain hartu zuen ja osasun departamentuak eta osasun publikoaren institutuan. Orain da osasun publikoa eta lan osasunen institutua, ez? Hortik egiten dugu eta gure zerbitzuan osasuna sustatzeko eta politika guztietan txertatzeko ataletik. Hori da. Hasi zen 1987an eta lana partekatua da. Alde batetik osasun publikoa, bestetik lehen arreta eta hijito entitateak, gurekin egiten dute lan. Koordinatzen gara bai hezkuntza eta bai eskubide sozialea sailekin, koordinazio nahiko zuzena da eta gertukoa, Nafarroa ere oso txikia da eta horrek ere errazten du. Eta, izan da referentziazko programa, gaur hemen gaude ere horregatik, baina beste sari batzuk ere jaso ditu, bai Europan eta bai ere estatuan, ez? Zer ikusi zan hasieran? Bizitzaropena txikiago zan, bizimodu desegokiak, amatasun goiztiarrak eta ugalkortasun tasa ere 5-6 aldiz handiago, etxeko istripuak, prebalentzia, eta oinarrizko laguntzako zerbitzu publikoen erabilera ez zen oso egokia. Eta horiek ziren, susmatzen ziren datuak, datuak izateko zaila zen garai hartan, baina zaila da ere oraindik, ez. Programaren esparrua horretaz ez naiz hartuko, zergaitik ze markoa alde batetik, eredu salutogenikoa, osasun aktiboak eta hijito komunitateak dituen bera da osasun aktibo bat, eta horregatik egin dugu beraiekin, eta hori da pixka bat, osasuna sustatzeko dugun atalan, bere markoa, ez? Eredu salutogeniko, esan dudan osasuna baldintzatzen duten gizarte faktoren eredua, eta gero ere, bai estatutik, eta bai estatuan eta bai Nafarroan dauzkagun estrategia batzuk, ez? Horiek izaten dira gure aterkiak, ez? Informazioa, oso zaila da bilatzea informazioa. Datu pertsonalak babesteko legeak ez digu uzten etnia kategoria bai galdetzen, bai gordetzen eta bai gero aztertzen. Orduan oso zaila da eta informazioa lortzeko eta ezagutza bihurtzeko behar dugu inkestak, osasun inkestak. 2 egin dira orain arte, 2006an eta 2014an, eta 2014an egin zen konparazio bat biztanleria osoarekiko egin zen 2012ko osasun inkestan. Eta horrekin egin zen informe bat, neuzkan transparentzia batzu, baina kendu ditu, dira datuk eta indikadore guztiak imaginatzen duzuenez, okerrago atera dira, bera hijitoentzako. Eta orain momentu honetan, 3. inkesta egiten ari dira. Estatu mailan 1200 inkesta egingo dira, baina horrek bakarrik emango digu informazioa estatu osoarekiko nola dagoen hijito komunitatea. Orduan, Nafarroan, gure proposamena izan da lagina handitzea eta egitea gure inkesta propioa. Zeka, guk eragina neurtu behar dugu, ze eragina ze inpakto izaten ari da gure programa, ja 35 urte, ez? Orduan, espero dugu datorren astean gure interbentzioak onartzea, kontratu hori aurrera ateratzea, eta orduan hasiko ginen
uda honetan inkesta hori egiten. Baina askotan esaten zu, eta zenbat ijito bizi dira, nola dakigu zenbat lagin, edo zenbat inkesta egin behar dugu, 2015ean egin zen mapa azterlan bat, egin zuen ijito idazkaritzaren fundazioak eta osasun ministerioaren eskutik, eta hor kokatu zen estatu mailan zenbat ijito dauden komunitate bakoitzean, gutxi gora bera. Gu dakigu, Nafarroan 7.500, eta sakabanatua daude, ez daude danak Iruñan, auzo batzutan, Erriberan, Lizarran, eta gutxi gora bera daukagu argazki bat. Horrekin egin dugu apostua hori inkesta egiteko, eta hori oso baliogarria da gure programa ere nola zabaldu, ez? Helburua, ekitatearen programa da, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonak edo kolektiboak beraien osasun maila hobetuz, kasu honetan ijito komunitatearen osasun maila hobetzea. Eta desberdinkeriak txikituz, ez? Badakizkigu, gaur berrian irakurtzen nuen, ze bizikalitatea edo bizikondizioak oso importante dira, eta beraienak ez dira bat ere onak. Eta orduan helburua ez da bakarrik osasuna hobetzea, baizik eta desberdinkeriak txikituz, ze horrekin osasuna hobetu da. Nola? Pixka bat ze edukiak osasun zerbitzuetarako irisgarritasuna, batez ere programa asko martxan daude eta beraiek askotan ez dute parte hartzen. Bizimodu osasungarriak garatzea, bai elikadura, konsumoak, alkohola, haurtzaroa eta sartze osasungarria eta gaixotasun kronikoak. Horiek dira eduki, pixka bat, programak dituena bere dokumentu guztietan, baina gero gauza gehiago ere lantzen dira. Eta zeintu dira estrategiak? Funtsezkoena, osasun sustatzaileak ditugu, baina osasun sustatzaileak dira komunitatean, ijiton komunitatekoak dira, ijitoak dira. Orduan, dauzkagu, programa hasi zenean osasun sustatzaile batekin hasi ginen, bigarren urtea, bigarrena sartu zen, eta momentu honetan ditugu 12 osasun sustatzaile. 11 dira emakume, eta bat da gizon bat, eta dauzkagu, gutxi gora bera dute 6 orduko lanaldia. Urte osoan zehar, aurten erreforma laboralekin, lehen egiten genuen ekaina arte lan egiten zuen uda libre, eta aurten bakizu aldatu direla kontratuak, eta ia urte osoa kontratu dute. Beraien estrategia, komunitatearen parte direnez, bitartekaritza lana, beharra detektatu, komunitatean alduntzea eta parte hartzea, eta hori nola egiten da, beraiek bitartekaria diren, baina eramaten da komunitatea, zerbitzuetara, osasun zentroekin lan egiten da, eta beste zerbitzuekin ere. Berdinen arteko hezkuntza, tailer asko antolatzen dira, bai umentzako, bai emakumentzako, bai gizonentzako, ez dira etortzen, oso zaila izaten ari da hori ere, hor estereotipoak bakizu, emakumeak zaintzan eta emakume ardura hartzen dute, osasun ardura ere. Beraien prestakuntza bera, urteetan zehar, beraientzako izan da alduntze prozesu bat, eta momentu honetan oso importantea da, beraiek egiten duten, gero azalduko du pixka bat, nola gauzatzen den formakuntza hori, eta profesionalen formakuntza eta babesa, ez? Profesionalekin, osasun zentrokoak, hezkuntzakoekin lan egiten dugu, eta eskubide sozialekin ere. Ezaten dut Nafarroa txikia da, eta horrek ere errazten du, Finantziak eta, administraziotik nola kontratatuko dugun ijiton diren pertsonak ijitoak direlako. Hori ezin da, badakizu edanak, hori ezin dugula egin. Orduan daukaguna momentu honetan, eta programan urteetan zehar, diru laguntza bat ateratzen dugu, beste diru laguntza batzuk ere, baina hau zuzenduta ijito komunitatearekin lan egiteko. Orduan, zer egiten dute entitateak? Programa bat aurkezten dute, programa adostuta dago gurekin, eta aurkezten dute hor, beraien sustatzaileen kontratazio eta koordinadore bat. Koordinadorea dauka jornada osoa urtean zehar. Orduan, programa aurkezten da, eta guk onartzen dugu, imaginatu gutxi gora bera ideia egiteko, 340.000 euro urtean dira, eta programarako da 188. 10.000 euro edo beste entitate batzuk eskatzen dute.
ze ikusiko duzuenez orain entitate bikin, bi entitate parte hartzen duten zuzenean programan, baina badaude beste entitate batzuk ere, txikiago, indar gutxiago dutenak, momentu batean parte hartu dutenak eta orain ez daude programan, indarra galdu dutelako, baina beste ere erakundek ere eskatu aldute beste programa bat egitea, imaginatu altzasun egiteko zer hijito komunitatearekin. Ze, karo, programa hau dago zuzenduta zaurgarrien egoeran dauden hijitoekin, orduan ez da 7.500 hijitoen dako zuzenduta. Orduan, segun eta zenbat jende dagoen egoera horretan, joaten gara, behar da, momentu honetan, beste osasun sustatzaile bat kontratatzea, ez dakit, Errotxapea auzoak asko handitu da, populazio asko etorri da, eta hor bakarrik behar dugu bat, eta beste bat alde zaharren edo. Orduan, ez? Orduan, diru laguntzen bidez finantziatzen da, baina horrek ere baditu bere arazoak, ez? Ze imaginatu, aurreko astean atera genuen boletinean gure diru laguntza. Osea, lanean ari dira urtarrietik, urte osoa lan egiten dute. Osea, diru laguntza ailegatuko zaie, guk onartu interbentzioa ez dakiz zer, ekainean ailegatuko zaie dirua hijito entitatei. Orduan, aurreratu behar dute soldata biek guztiak 6 hilabete hauek aurreratu behar dituzte beraiek. Hasieran, sustatzaiek ez zuten kobraten, imaginatu, apirila arte, egoten ziren lanean kobratu gabe, eta gero kobratzen zuten dana. Orain, momentu honetan, akordio batera llegatu dira bankuetzekin, gure babesekin, eta badaukate kreditu moduko bat, baina hori ez da soluzioa, ez horrekin. Hori, birrazmatu behar dugu. Antolakuntza, daukagu talde eragilea, eta da osasun publiko, gure atalean dagoela zuzenean pertsona bat horretaz arduratzen dena, eta gero beste batzuk. Lehen arreta, eta gero ditugu, bi entitate, Gazkalo eta Lamajari. La Romani da beste entitate bat, dagoela herriberan batez ere kokatuta, eta garai batean parte hartzen zuen zuzenean, zeukala berak kontratatuta pertsona bat, baina momentu honetan, pertsona sustatzaile bat, baina momentu honetan, ez. Nola funtzionatzen dugu? Osasun publikoa sustatzaileek eta koordinadore hori, astero etortzen dira gure osasun publiko, gure eraikinera. Eta hortze daukagu bilerak, jarraipena, arazoak, beharrak, detektatu diren beharrak ere nola kudeatu eta hor ere formakuntza, hilabetean behin, aurretik urte osorako plana egiten den, eta formakuntza jasotzen dute. Adibidez, orain ongizate emozionalari buruz egin duten formakuntza bat, beraiek ere gero igual tailerra egiteko beraien komunitatearekin, adibidez, txertoen egutegi aldatu da, eta orduan, etorri da mediku bat txertoena eramaten duena eta azaldu die nola zer aldatu den eta nola, holako gauzak edo indarkeria matxistari aurre egiteko dauzkagun baliabideak Nafarroan, etorri dira eta azaldu die, holako formakuntzak, beraien lana errezago egiteko. Eta gero da talde eragilea dira entitateak, guk, osasun publikoa, lehen arreta, sustatzaileak eta koordinadorea. Ikusten duzunean, hor 3-4 aldiz, 4-5 egun urtean, baina imaginatu, esan dudanez, Nafarroa txikia da, aurten ja daramatzagu igual 3 bilera talde osoa. Inkesta egin behar dugulako eta beraien babesa behar dugulako inkesta egiteko. Bestela ezinezkoa zen 400 inkesta egin Nafarroan, ez? Eta ikusten duzu lehen arreta hemen, baina lehen arretarekin, gero azalduko du pixka bat, lana naiz eta hemen pertsona bat egon lehen arretatik, gurekin biltzen dana talde honetan, harremana oso zuzena da beraiekin. Batez ere, zonalde horietan, osasun sustatzaileen dauden zonaldetan. Bakoitzaren eginkizuna, gurea, zuzendaritza, kudeaketa, diru laguntza atera, jarraipena, koordinazioa, egiten dugu zubia beste zailekin, adibidez osasun hezkuntza departamentuekin lantzen da absentismoaren kontua, ze beraiek ere horrekin arazoa dute, eta egiten dugu zubia, gero etortzen dira sustatzaileak, bileretara, eta holako gauzak. Hijitoen entitateak, osasun sustatzaileak, beraiek programa kontratatzen dute, eta beraiek programa aurkezten dute, eta sustatzaileak kontratatu egiten dute.
Eta gero, bueno, dira oso importante beraiek, entitatek beraien komunitaterekin egiten duten lana. Adibidez, orain inkesta egiteko, egingo dugu bilera bat, nun 40 pertsona edo bilduko ditugu, eta beraiek izango dira protagonista, gu joango gara esatera, gu jarriko dugu dirua inkesta, baina beraiek egin behar dute, zuzendu behar dira beraien komunitatera, eta bueno, konbentzitu edo kontatu proiektua eta ze onurak dituen beraien komunitaterako. Eta hori, izango dira osasun sustatzaileak, izango dira entitate guztiak, idazkari, sekretariado gitano, eta gero beste pertsona batzuk klabeak direna beraien komunitatean. Osasun sustatzaileak, lehen aipatu da, bakarka lana lagun eginez, bitartekaria, aholkuak, beharra detektatu, orientazioa emanez. Horretarako oso importantea beraiek jasotzen duten formakuntza, hori gero eramaten duten beraien harremanetara, eta gero taldeka, esan du lehen berdinen arteko hezkuntza, hor egiten dira, hori helduen, gazten eta txikien lantegiak, emakumeekin, emakumeeri zuzenduta ere badaude, eta gero komunitateari begira, eta hau oso importantea da, eta lotzen dut beste programarekin, osasun komunitarioarekin. Azkenean hau da, adibide txiki bat osasun komunitarioa egiteko. Lan asko egiten da osasun zentroetan, ez egia da guztietan ez da erreza, eta lortu dugu ja 3 zentrotan izatea espazio bat beraientzako, joaten dira astean behin 2 ordutan, eta orduan hori oso importantea da, bai, gerturatzeko gure programa eta komunitatea bera eta sustatzaile bera osasun zentroko taldearekin, eta bai komunitateak, sentitzeko hor dagoela beraietako bat, beraietako batek dauzkala harremanak osasun zentroarekin, eta orduan hori oso importantea da. 12 ez dute tokia osasun zentrotan, hori ere egia da. Baina badauzkagu momentu honetan 4 mugitzen direnak hor, eta gero bai lortzen dugu errezago bat udalek emandako espazioak, baina hori da arazotako bat. Beraiek, klaro, ez daukate toki bat egoteko nun jendea joan aldan, tailerrak egiteko lortzen dugu, baina horrela egoteko bulego moduko bat, nun jendea gerturatzen den, eta hori da, nik uste dut, zaila, eta ez dut jarri erronkan, baina jarri beharko nuke erronken artean. Eta gero ere oso importantea da lanzarea egiten dena profesionalekin. Azkenean profesionalek ikusten dute beraie sustatzailearen lana oso importantea dela, ze errazten dute beraiek egin nahi duten lana komunitatearekin edo familia batekin eta bat. Orduan, hori osasun komunitariorako oso importantea izango da. Estrategia bat pendiente dugu behintzat Nafarroan, Ministeriok behartzen du osasun komunitarioen estrategia bat antolatzea, hasi gara formakuntza egiten elkarrekin lehen arretatagu, baina hau nik uste dut izango dela adibide oso ona. Ze, beraiek ikusi dute baliogarria dan, eta onurak ekartzen dituela osasunerako. Hau jarri ditut pixka bat datu batzuk ikusteko. Gutxi gora beraz, 800 familia edo badakigu beraiekin harremanak izaten ditugu, eta gutxi gora beraz 7.500 hijitotik guk 3.000ekin lan egiten dugu. Eta 3.000 horiekin, badakigu, nun bizi diren, nun dauden, gu sustatzaile dakite. Zenbat familiatan zera arazoa duten, zenbateko familia diren, eta bar. Orduan, hori, eta ze pixka bat ikusten duzu hemen, ja jarraipena zuzenean azkenengo 4 urtetan, banakako arreta zaioak ikusten duzu, pandemian asko egin zuten, ahal izan zuten moduan, ze, klaro, behar zan ere herramienta teknologikoak, eta, kasu guztietan ez da erraza. Eta gero, taldetako esku hartzeak, lortu dugu igotzea pandemia eta gero, baina ez dugu lortu, aurretik genuena lortu arte. Ebaluazioa gurea, alde batetik, beste kidekin biltzen garelako eta egiten ditugun tailerretan eta beti ebaluazio txosten moduko txiki bat betetzen dute eta, hau da gure pertzepzio, gutxi gora bera, ez? Inplikatutako alderdien kohesioa hori nabarmena da, hori esaten dizuet, nik daramatzat 5 hilabete hor, baina bildu naiz 3-4 aldiz, beraiekin, telefonoz deitzen dute, etortzen dira, sustatzaileak egoten dira bileratan, jendeak ikusten dituzte,
eta gero beste zailekin ere oso, bueno, bileretara joaten dira eta gu ere joaten dira. Beraien alduntze pertsonala eta profesionala oso importantea izan da, beraiek hori asko baloratzen dute, eta erreferentea bilakatu dira beraien komunitatea, eta beraie dira aktiboak, eta hori oso importantea da. Ekintzen balorazio ona, kopuruak azaldu dizuet batetik 12 momentu honetan, programaren ezagutza administrazioan, edozein arazoa sortzen da auzo batean, herri batean, deitzen digute, etorri koordinatzailearekin, edo osasun sustatzaile zonalde honetakoa, eta edozein arazoa dela, eta kontatzen da gurekin, ez? Edo ez da bakarrik arazoetarako, estereotipok apurtzaren aurrera pausoak eman dira, baina, bueno, asko bidea ere oso luzea da. Eta barrutik lan egin beharra dago, hori oso garbi dugu. Eta hori, eredua baldin bada osasun aktiboarena, beraiek dira, eta hor beraiek bultzatu behar dute. Eta erronkak, ez dut jarri espazionena, baina hurrengotarako jarriko dut. Programaren eraginen eta funtzionamenduen ebaluazioa, orain, osasun inkesta egin behar dugu, lortu behar dugu egitea, jakiteko, gure komunitateen osasuna edo osasun indikadorek nola dauden eta konparatuko dugu estatuarekiko, ez? Eta gero ebaluazio kualitatibo bat egin behar dugu ere. Eta kualitatibo horretan ere ez bakarrik, eragina, baina bai ere nola hobetu programa. Porque daramatza 35 urte, eta bai, uste dugu ondo ari garela, baina nik uste dut behar dugula ere, eta izan behar da kanpotik egindako ebaluazio bat. Finantzaketa aipatu dizunaz, agian konbenio bat egin behar dugu, badakizu beste eredua dagoela administrazioan, konbenioak direla, nun zuk ezin ez duzun zerbitzu bat eman, beste batekin akordio batera llegatzen zara, eta berak egiten du. Orduan, zuk konbeniatzen duzu eta hor egin alduzu 4 urtetarako. Urtero pixka bat berrikusten da, baina 4 urtetan beraiek badakite dutela dirua hori egiteko, kontratazioak ere izan aldira luzerako, hori oso importantea da. Ez dakigu, baina horrek ere du arazo bat, azkenean da zaude entitate batekin bakarrik, imaginatu, konbeniatzen duzu izan behar duzu, zeinekin konbeniatzen duzun. Orduan, beste entitate bat, La Romani hori esan duzuna, indarra hartzen du urte batean, eta esaten du, benga, nik ere parte hartuko dut, 2 sustatzaile jarriko ditut, eta, klaro, ezin du parte hartu, zeia konbeniatu duzu 4 urtetarako. Badauzka bere gauza honak eta bere gauza txarrak. Informazioa eta ezagutza nola hobetu aztertu behar da, esan dizudana, datu babezen, legea, ez digu usten, orduan inkesten bidez egin behar da, baina inkesta oso kostatzen da asko aurrera ateratzea inkesta bat, orduan beste modu batean ere lortu behar dugu, agian izan alda kualitatiboki egitea noiz 2 urtetik behin edo zer, eta hortik ere informazioa lortu, 6 urtetik behin bakarrik ez izateko, ezagutza hobetu behar dugu. Eta banakako hor, aipatu nahi nuen ere, eta taldetako lanean dagoen genero arrakala gainditzea, gizonak gero eta gehiago parte har dezaten lortzea, beraiek ardura hartu behar dute, bestela guk zer egiten ari gara, indartu genero estereotipoak emakumeak hartzen dugu, ze emakumeak parte hartzen dute, eta beraien gain jartzen dugu ardura guztia, ez? Eta orduan hori izan behar da, gizona parte hartzea. Adibidez, inkestarekin, enpresarekin hitz egin dut, Madriden dagoen enpresarekin, eta esaten zuen, eske daukagu arazo ikaragarria, ez dute joaten zara etxe batera, emakumeak egiten du, gaztetxoak egiten du, gizonak ez du egiten. Orduan, gizon bat ikusten baldin baduzu etxe batean, berdin da ze auzotako den, egin, galdetu jozu, ze arazoa da, ez dugu lortuko agian, edo ez da lortuko. Eta hau zezan dana. Eskerrik asko, eta... Bai, ze bai morakarrega. Bai. Eskerrik asko. Jarraian, Zaira. Egunon, eskerrik asko gonbidapenagatik, lehenik eta behin. Eta hasi aurretik gustatuko litzaidake ezagutzako katu bat egitea, esplikatzea nondik egingo dudan aurkezpena, ez? Ni gizarte langilea naiz, Josunek esan duen bezala, eta egingo dudan aurkezpena ikuspegi oso soziala dauka, baina egia da niretzat arlo soziala eta osasuna guztiz uztargarriak direla, guztiz lotutak daudela eta elkar elikatzen direla. Orduan, ere bai nire aldetik aportazio edo sentsazio
horrekin egingo dut aurkezpena, bai? Badakit osasun profesionalak zeatela, baina, bueno, eskutik helduta joan behar garela iruditzen zait. Orduan, egingo dudan aurkezpena LGTBI errealitateak eta osasun sistema giza eskubideentzako aukera bat deitu diot, eta Euskal Autonomia Erkidegoa eta estatu maila hartu ditut erreferentzia. Orduan, gaur egungo sexu genero sistema aurkeztuko dizuet, gero kolektiboaren testigantza eta aldarrikapenak osasun eremuan aipatuko ditut, hau atal luzeena izango da, populazioaren pertzepzioak oroar ere bai, muestra moduko bat erakutsiko dizuet, lan ildo posible batzuk, erreferentziazko dokumentu batzuk eta bibliografia, hori batera joango da. Orduan, hasi aurretik, bai gustatuko litzaidakela, aurkezpena pixkat egokitzeko jakitea, zuen ezagutzak gutxi gora bera, zeintzuk izan daitezken. Orduan, hasteko eskatuko dizuet begiak ixtea, ze ez da azterketa bat izango, bakarrik nik jakingo dut, bale? Orduan, mesedez, itxi begiak, bale? Eta altxatu besoa baiezkoa baldin bada erantzuna. Orduan, badakit gaur egungo sexu genero sistema zein den. Badakit zer den heterosexualitatea. Badakit zer den heterozentrismoa. Badakit zer den cis-heterozentrismoa. Badakit LGTBI sigla bakoitza zer den. Oso ondo, Badakit zer den lesbofobia, homofobia, transfobia, bifobia, interfobia, NB-fobia, eta badakit gutxi gora bera zeintzuk diren pertsona bisexualek, homosexualek, transexualek, intersexualek dituzten beharrak eta aldarrikapenak osasun sisteman. Bale, listo, eskerrik asko. Justo, igual, esku gutxien zituena lehenengoa izan zen, así que gaur egungo sexu genero sistema esplikatuko. Gaur egungo sexu genero sistema gure gizartean, mendebaldean, 3 dimentsiok barne biltzen ditu. Sexua, izango litzakela gorputzari lotutako dimentsioa, generoa, identitateak eta adierazpenera lotutako dimentsioa, eta bestaldetik desira, 3. dimentsioa, ez? Orduan, sexua hori gorputzari lotutako dimentsioa, 2. genero identitatea, ni nor naizen, nola sentitzen naizen, edo nola nahi deten identifikatua izatea, horrekin lotuta askotan adierazpena, genero adierazpena ere lotuta dago, eta adierazpena izango litzake gehiago rolak nola mugitzen garen, nola jantzen garen, zeluka daukagun, eta 3. desira, nortzuk maite ditugun. Orduan, arauan, edo eguneko egunean duten onarpena duten aukerak, bitarrak dira, 2 aukera daude, eta dira gorriz, gorri, teja, laranja hori. Izango liratekela pertsona edo gorputza arrak edo emeak bezala irakurtzen direnak, eta arrak direnean, beraien genero identitatea gizona bezala ikusten dutenak, eta maskulinotzat jotzen dutenak beraien bizitzetan. Edo horrela ulertzen ditugun parametro horiek erabiltzen ditut guztiz, eta mahaigaineratu behar da, guztiz eraikiak direnak sozialki. Orduan, zentzu horretan jaisten baldin bada logika, cis pertsonak dira. Horrez gain, eta berdina, eme gorputzak eta gero emakume identitatea eta rol femeninoak jokatzen baldin baditu gizartean, cis pertsona edo cis emakumeak. Eta gero, desira, beraien desira, hori, gizona emakumea, emakumea gizona, hau da, heterosexualitatea baldin bada, arauan sartutako pertsonak izango lirateke, eta guztiz, eraikia dagoen gizarte batean bizi, horrela eraikia dagoen gizarte batean bizi dira. Nortzuk ez gaude multzo horietan urdinean daudenak, kanpo gelditzen direnak, baztertuak bezala edo gizartean dauden estamentuak beraientzat ez daudenak guztiz diseinatutak. Edo askotan nolabait nahita edo nahi gabe askotan, omisioagatik, beraien errealitateak ez direnak barne biltzen. Eta izango lirateke sexuaren dimentsioan pertsona intersexualak,
generoaren dimentsioan, intersexualitatea edo DSD deitzen zaiona, no? Diferentzia del desarrollo sexual, izango litzateke hori, gorputz bat arra edo emea bezala ezin denean guztiz identifikatu, baztertuen zerrendan, genero identitatearekin edo adierazpenekin sartzen diren aukerak izango lirateke pertsona transak, travestiak, transgeneroak, dragak, queerrak, gizon femeninoak edo emakume maskulinoak, pertsona androginoak. Zergatik askotan kaletik juten garenean eta pertsona androgino bat gurutzatzen dugunean, gure garunak egiten du, ez? Edo pentsatzen dugu, pertsona hau, ze generotakoa da. Ez zaizu gertatzen. Hori da, une oro sexuatzen ari garela, baina inbarne biltuta daukagu ez gala konturatzen. Norbaitek hori apurtzen duen artea. Eta azkeneko aukeran, heterosexualitatetik dauden aukerak izango lirateke lesbianak, pansexualak, gehiak, bisexualak, polimaitaleak, asexualak eta bar. Orduan, esan dudan bezala aukera bitarrak dira, eta ere bai ikusten dezutenez, eskalonatutak aurkezten dizkizuet. Eskalonatutak aurkezten dizkizuet, gure gizartea ere bai patriarkala dalako, eta orduan gure emakumeak gizonen mende jartzen ditu, eta horren mende azpitik baztertuak direnak, ez? Orduan, sistema sozial cis heteronormatibo eta patriarkal batean bizi gara. Eta hori da gure realitatea. Noski aldegula gero nahi baldi badezute, eztabaidatu asko aldatu dela, duela 40 urte zela horrela, baina oraindik badaude olako baloreak sustatutak gure gizartean, ez? Orduan, orain nahi aurkeztuko dizkizuet kolektiboaren testigantza eta aldarrikapenak osasun eremuan. Orduan, historikoki eta gaur egun, eta gero ia sartuko naiz sigla bakoitzean. Bai gustatuko litzaidake aipatzea LGTBI pertsonek, hori baztertuak bezala, LGTBI plus, erabiltzen dugu plusa, LGTBI aratago dauden siglak ere bai barne biltzeko, ez? LGTBI pertsonak gizartean gutxi etxitak dauden heinean, ere bai osasun sistemara sarbidea zailagoa izango dute. Hainbat arrazoiak direla eta ekonomikoak, beldurrak, dena delakoa, baina sarbidea zailagoa izango da. Eta esan dudan bezala, gizarteak eraikitzen ditu estamentu horiek, orduan gizartean ematen diren diskriminazioak edo, ere bai askotan osasun sisteman emango dira, ez? Orduan, historikoki kolektiboak famatuen izan den aldarrikapena despatologizazioa izan da. Despatologizazioa hasiera batean 1980 urtean, maiatzaren 17an, horregatik egun importantea da urtero, maiatzak 17, lortu zen homosexualitatea despatologizatu zalako homek, ez? Atera zuen gaixotasun mentalen zerrendatik. Hala ere, transpertsonek 2018 urtera arte itxaron behar izan dute. Eta uste aurten edo iaz, nahiz eta 2018an onartu zen, aurten edo iaz, ja martxan jarri izan despatologizazio ikuspegi hori, ez? Hori historikoki, eta gaur egun, nahiz eta ekartzen dituan datuak 2018 urtekoak diren, gaur egun esan beharra dago, 2018 urtean diagnostiko hori egin genuen, bertan porta ikusten dezutena, eta izan zen Gipuzkoako LGTBI kolektiboaren errealitateen gerturapen bat, eta kapitulo bat dago osasun arlokoa. Inkestatuen 24%ak adierazi zuen diskriminazioa pairatu izan zuela osasun sistema, nolabaiteko diskriminazioa. Eta ekarri dizkizuet zer nolako diskriminazioak aipatu zituzten. Orduan, gehien bat pasioak bezala identifikatu zituzten, hau da, omisioagatik, hau da, beraien errealitateak ez zituzten ondo tratatuak ikusten, edo ez ziren barne biltzen, edo ezagutza falta zegoen, edo horrelako diskriminazioak zeuden. Eta gero, zuzenekoak edo bezala katalogatu daitezkena, gutxiespenak izango liratekenak, hitzezkoak, fisikoak, zer ikusia dut gatera, gehien bat interbentzioekin eta
eta teknologia bitartekoak. Egia da, nik egin nuen ikerketa hau, eta ez ginela sartu zehazki ikustera teknologia bitartekoak zeintzuk ziren, eta datu hori bai deigarria izan zitzaigula, eta pena eman zitzaigula ez jakitea, ez? Orduan, errealitate bisexualak eta homosexualak, lesbianak, gehiak, boierak, marikak eta bar. Gehien bat topatzen dutena osasun sisteman da heterosexualitatearen ustea. Hau da, aldarrikatu behar izatea, beraien errealitatea ez dela heterosexualia. Suposatutzat ematen dalako hori dela, ez? Egia da, asko jokatzen duela, ez? Neri gertatzen zait, esaten da, no? Como, tienes un pasin muy heterosexual, edo olako gauzak esaten dira. Nik ez baldin badet aldarrikatzen naizela heterosexuala, jendeak uste du heterosexuala naizela. Orduan, askotan ere bai, gure adierazpenak asko jokatzen du horretan. Lesbianen kasuan oso deigarria edo, kezkagarria da nola sexu transmisiozko infekzioen prebenitzeko metodoen ezagutza falta. Hori alde batetik, gehien kasuan izango litzake nola aurreiritzi asko dauden inmunoeskasiaren birusarekin eta ere bai sexu transmisiozko infekzioekin. Eta emakume eta gizon bisexualen kasuan nola jokatzen duen askotan beraien kontra promiskuitatearen aurreiritzia. Eta honek guztiak dakartzan, hau behaiek adierazita, bale? Honek guztiak dakartzan ondorioa da beraien, edo gure osasunekiko arrisku bat. Azkenean, ematen zaigun atentzioa ez da ehunekoa. Pertsona transen kasuan, FELGTB dela estatuko LGTBI pertsonen federazioak 2019 urtean atera zuen ikerketa bat, transpertsonen eta osasun sistemarekiko haien harremana izenburu bezala jarri ziona, eta ikerketa honetan plazaratu zen, transpertsonen 27,5% oso gutxitan edo inoiz ez joaten dela medikura. Eta arrazoien artean adierazten zuten osasun txartela hautatutako izenarekin ez edukitzearen arrazoia, dead name deitzen zaiona, hau da aurreko izenagatik identifikatutak izatea, horrek dakartzan biolentziarekin beraientzat, eta osasun langileek proba egin beharrean dena hormonoi leporatzearen kontua. Hori alde batetik. Orduan, modu zehatzago batean, eta orain bai gerturatuko naiz ez dut irakurtzen bestela, hori da ikerketaren portada, eta osasun langileen partetik izandako diskriminazio tratuaren pertzepzioa da, erdiak baino gehiago, 42,2 esaten du, inoiz ez duela inongo diskriminaziorik sentitu osasun langileen partetik, oso datu, esanguratsua, baina ia erdiak adierazten du noiz, somatzen du nolabaiteko diskriminazioa noizbait pairatu izan duela. 21%ak, ia 22%ak noizbait nolabaiteko diskriminazioa pairatu izan du, ia beti 13%ak, eta beti ia 3%ak. Eta beste datu hauek ikusten baldin baditugu, osasun langileen ezagutza mailarekiko pertzepzioa somatzen da, 19%ak oso baxua sentitzen du, 26%ak baxua, 18%ak ia 19%ak altua sentitzen du, eta 6%ak nahiko altua, ez? Orduan, horrek esan nahi du, nolabaiteko transerrealitateen ezagutzak oraindik garatzeke daudela, edo behintzat kolektiboa duen pertzepzioa. Eta hor, bai importantea dela zintzoak izatea eta saiatzea arrakala hori berdin du pertzepzio bat den edo egia den. Arrakala hori murriztu behar da, ez?
Intersexualen kasuan, beraien borroka edo esfortzua handiena izan da mutilazio genitalaren desagerrarazpena. Jaio berriak direnean, ahalik eta interbentzio kirurgiko gutxien egitea, umei. Orduan, horrez gain, hori izan da beraiek historikoki egin behar izan duten borroka eta egiten duten borroka. Beste salaketa eta reklamazioen artean, beste batzuk, dira gehien bat bi, gaian esperientzia duten profesionaletara iristeko zailtasuna, diagnostiko eta tratamendu egokiak lortu ahal izateko, eta bigarren iritzi profesionala edo beste komunitate erkidego batera joan ahal izatea espezializatutako profesionaletara iristeko eragozpenak bizitzen dituztela. Horrek, hau guztia lotuta dago intersexualitateak duen maiztasun baxuarekin. Horrek dakarren askotan da, diagnostikoak eta tratamenduak ziurgabeak direla, eta horrek familientzat suposatzen duena da babesgabetasun testuinguru bat sortzea. Jaio berri bat daukat, bere genitalekin edo hormonekin edo dena delakoarekin arazoak daude, eta medikuek edo osasun sistemak ez dakit zehazki ze pasatzen zaio nire umeari. Eta horrek dakarren hori zaurgarritasun sentsazioa. Horiek kolektiboari dagokionez. Eta ze uste du Euskaldunek, Euskal Autonomia Erkidegoan egindako ikerketa bat delako, ze uste dute LGTBI kolektiboarekiko eta osasun sistemarekiko, Ikuspegik 2021 egindako ikerketa honek ondorioztatu zuen herritarren 89%ak uste duela LGTBI pertsonek osasun eskubide unibertsala bermatuta izan behar dutela. Baina bai, gero, datu zehatzetara juten baldin bagera, ikusten da nola osasun sistema publikoaren bidez, lagundutako ugalketa heterosexualen baldintza berberetan, ja bakarrik 82%ak babesten du. Eta sexua berresleitzeko eskubideari heltzean, ja onarpen maila 86%ra jaisten da. Orduan, adierazpena dago, bai, osasun eskubide unibertsala eduki behar dute, baina, gauza zehatzetara jotzen baldin badegu, ja hor hasten dira onarpen mailak jaisten. Gaur egun zeintzuk dira lan ildo posibleak osasun sisteman? Hasteko sentsibilizazioa eta formakuntza planak egitea profesionalentzat. Bestalde, osasun sistemaren prozeduren cis-heterozentrismoa berraztertu, identifikatu eta eraldatu. Osasun premia espezifikoen inguruko ikerketak gehiago egin, hau da, ze beharrak edo errealitateak, eta nahi baldin bazeto gero eztabaidan igual zer den behar bat eta zer den errealitatea bat eztabaidatu beharko genuke, ikertu, bai lesbianak, bai gaiak, bai pertsona transexualek, bai bisexualek, intersexualek, ze behar espezifikoak dituzten, eta noski baietz, eta ezin dugu ahaztu, despatologizazioa mantendu, eta ez bakarrik mantendu, iruditegi kolektiboan zabaltzen jarraitu. Oso berria da, eta edozein eskubidea onartzen denean, edo legalki onartzen denean, hori iruditegi kolektiboan onartuta egon arte denbora bat pasea behar da. Ze, bai, legala den arren, arrisku handia dago hori berriz ilegala edo alegala bihurtzeko. Eta, programetan, bakigu partidu politiko batzuk oraindik dauzkatela beraien programetan txertatutak, sexu berresleipenak kentzea osasun sistema publikotik, ugalketak ere bai LGTBI pertsonei ez bermatzea edo sustatzea, eta bar, ez? Orduan, hori gertu daukagu, arrisku bat da. Eta hemen, aipatzen dizkizuet, kodigo QR-ekin jarri dizkizuen gero nahi izan ez gero deskargatu ahal izateko, erreferentziazko dokumentu batzuk eta bibliografia izan dena.
orokorrak izan daitezkenak, ba hori, bai alde batetik LGTBI pertsonek dituzten aldarrikapenak, testigantzak eta bar, 2018ko ikerketan, eta bai, oroar herritarrek ze pertzepzioa duten LGTBI kolektiborekiko ikuspegi 2021an egindakoa, eta oso interesgarria izango litzake hirugarren pausu bat egitea, eta hauek gurutzatzea, ikustea nun dauden puntu amankomunak, nun dauden ezberdintasunak eta bar, eta gero, bai espezifikoagoak izan daitezkenak osasun sisteman direla transerrealitateak, 2016 urtean Eusko Jaurlaritzak egindako gida bat, nola tratatu transerrealitateak hezkuntza sisteman, osasun sisteman eta uste eta arlo sozialean, egia da agian pixkat desfasatua gelditu dela, baina bueno, atzo beste biztazo bat bota nion osasun sistemaren kapituluari eta oraindik badaudela gauzak interesgarriak iruditu zitzaidan. Eta 2019 urtean FELGTBak ateratakoa, bakarrik transpertsonak eta osasun sistema, eta intersexualitateen inguruan Bartzelonan egindako ikerketa. Intersexualitatearen inguruko ikerketa oso gutxi daude. Orduan, nahiz da 2016 urtekoa izan, nahiko eguneratuta dagoela esango nuke. Eta nire partetik, listo. Nire izena Maria Davila da, Bilbo Basurtu eziko emagina naiz, eta aipatu nahi dut lan hau Laura Bentaezekin batera egin dudala, ezin izan da hemen egon, baina bera biok batera landu dugu emakumeen genitalen mutilazio gaia, eta gaur aurkeztuko dizuet pixkat emakumeen genitalen mutilazioari buruzko informazio orokorra eguneratua, eta gero azkenengo partean landuko pixkat guk daramagun protokoloa Bilboko udalarekin batera. Bilbo Basurtu eziak eta udalak sortu zuten programa berezi bat, batez ere prebentzioan lanean aritu ahal izateko. Azkenengo partean horri buruz hitz egingo dut. Homek dio, emakumeen genitalen mutilazioa deitzen zaiela, emakumeen kanpoko genitalak erabat edo partzialki kentzeko modu guztiei. Edo emakumeen organo genitaletan eragindako bestelako aldaketei, beti ere, arrazoi terapeutikoengatik egin beharrekoan, arrazoi kulturalengatik edo bestelakoengatik egiten bada. Epidemiologiari dagokionez, gaur egun munduan zehar 200 milioi emakume daude mutilatuak daudenak. Urtero, 4 milioi emakume genitalen mutilazioa izateko arriskuan daude. Eta praktika hau sufritu duten ardiak Egipto, Etiopian eta Indonesian bizi dira. Mapa honetan ikusi dezakegun moduen, Afrikan biltzen dira emakumeen genitalen mutilazioa praktikatzen duten herrialde gehienak. Baina zabalkunde oso ezberdinarekin. Ikusten dugunez ez da berdina Nigerian zein Marruekozen. Guztiz ezberdinak da prevalentzia. Eta ez bakarrik kontinentaren barruan, baizik eta herrialdean bertan, ezberdintasun handiak daude, ze eragile erabakigarriena emakumeen genitalen mutilazioa izateko talde etnikoa da. Horregatik daude ezberdintasun hauek. Hau gakoa da aurrerago azalduko dudana ondo ulertzeko. Eta talde etniko ezagunenak praktika hau aurrera ematen dutenak izan daitezke Zarajule, Jola, Mandinga, Fulbe, Zoninke, Bambara eta lakoak. Euskal Autonomia Erkidegoan begiratzen dugunean, ikusten dugu gure artean 1000 emakume bizi direla, emakumeen genitalen mutilazioa praktikatzen duten herrialde bateko jatorria dutenak. 1000 emakume hauek ez dira biltzen, Bizkaian biltzen dira 146, Araban 132 eta Gipuzkoan 121. Ikusten duzuenez, banaketa hau ez da parekoa. Eta udalerrietara behiratzen dugunean, Gasteizen bizi dira 1785 emakume, Bilbon 1108, Barakaldon 228 eta Durangon 223.
hori, honek antzematen du, Araban bizi diren emakume gehienek Gasteizen pilatzen direla, eta adibidez, Gipuzkoako emakume gehienek, non ote daude, ezta? Gipuzkoako lehenengo udalerria jakitearren Irunda, eta ez da heltzen 200 emakumetara. Horregatik oso aipagarri da, adibidez, Gipuzkoako lehenengo udalerria Irun 200 emakumerekin, eta Arabako lehenengoa Gasteiz 1700ekin. Eta, ondo ulertzeko emakumearen genitalen mutilazioa, marko antropologikoan sartuko naz, emakumearen genitalen mutilazioa antzinatik egiten da, eta jatorria, nahiz eta ez ezaguna izan, lehenengo arrastroak antzinako Egipton aurkitu ziren, zirkunzizio faraoniko moduan ari darzita, eta geroago antzinako Erroman aurkitu zen infubulazio terminoa sortuz. Eta hori, hipotesi ezberdinak egon arren guztiak konklusio berdina heltzen dira. Emakumearen genitalen mutilazioak ez du zerikusirik islamarekin. Islama Afrikatik edatu aurretik, emakumearen genitalen mutilazioa jada praktikatzen zen. Eta emakumeen genitalen mutilazioa praktikatzen da herri kristau eta juduetan baita. Horrekin ja amaitu behar dugu, edo kontzeptu horrekin amaitu behar dugu. Eta, aurkezpen honetan helarazi nahi dizuedan mezurik garrantzitsuenetariko bat niretzakoa, emakumearen genitalen mutilazioa haurtzarotik helduarorako igarobidea markatzen duen tradizio bat dela. Eta emakume horiek honen bitartez genero eta etnia identitateaz jabetzen direla. Horregatik da garrantzitsua da talde etnikoaren jatorria jakitea. Ze horrek egingo du emakume horren arriskua, genitalen mutilazioa arriskua izateko gauzarik garrantzitsuenetarikoa izatea. Praktikatzeko arrazoiak asko dira, eta nitzak, nik aipatuko ditut batzuk, soziokulturalen arrazoi batzuk sarbide erritua dela, ezkontzeko baldintza bat dela, ezatu dute, gero higienikoak eta estetiko multzoan kanpoko genitalak itsusiak direla, edo kaltergarriak direla uste dutelako. Gero, psikosexualak birjintasuna mantentzeko, fideltasuna ziurtatzeko, eta osasunekoak ugalkortasuna areagotzeko, eta erditzea erraztu ahal izateko. Baina, askok agian badakizue, genitalen mutilazio mota ezberdinak daudela, baina, aurkeztuko dizuet, irakurriko dizuet 4 motako definizioak. Lehenengo motako definizioa da, klitoria eta edo prepusioa osorik edo zati batean eraustea. Baita ditzen zaio klitoridotomia. Lehenengo eskerreko argazkian ikusi dezakegu, eta ikusten duguna da keloide orbain bat, klitoria egon beharko zen lekuan. Kultura islamerrean zuma edo tradizio bat da, eta gizonezkoen zirkunzizioaren parekotza jotzen da. Eta bigarren motako definizioa da, klitoria eta ezpain txikiak erabat edo zati batean eraustea. Eta agian ezpain handiak ere batzutan moztu daitezke. Gero, 3. motako definizioa vagina zuloa txikitzea, zigilu bat sortzeko, ezpain txikiak edo handiak ebaki eta berriz kokatzen. Eta klitoria erauzita edo erauzik gabe. Bi zulo edo bakar bat usten dute, gernua eta hilerokoaren odola atera ahal izateko. Eta azkenik, 4. motan, bateratzen ditugu beste prozedura guztiak, sede medikorik gabe egiten diren beste prozedura guztiak. Izan liteke, eremu genitala muzulatzea, ebakitzea, urratzea, kauterizatzea edo substantzia korrosiboak zartzea. Eta honek, osasunean dakarren ondorioak aztertuko ditugu, zailkatu ditute denboraren arabera, ondorio berealakoak izan liteke minlatza, odoljarioa, zokipo bulimikoa, gernu debekoa, zauriaren infekzioa, tetanosa, septisemia, gangrena, beldurra baita, larritasuna, baita ondorio psikologikoak momentuan bertan. Eta gero epe ertain eta luzean, errepikapenezko vaginako infekzioak, pelbiseko gaixotasun inflamatorioa, hematokolposa, dismenorrea eta bar. Asko eta asko daude,
oinarri juridikoa kokatzeko momentu heldu da, baina, nazio batuak izan duen emakumearen genitalen mutilazioaren aurkako babesle garrantzitsuenetariko bat izan da. Hainbat eta hainbat lege sustatu ditu munduan zehar, ez ditute aipatuko gaur, baina bai, justo Europar Batasunean, famatorenetariko bat edo aipagarrienetariko bat da Istanbulgo hitzarmena, jakingo duzuenez, emakumeren kontrako indarkeriaren eta etxeko indarkeriaren aurkako legea da. Eta Espainiar estatuan, emakumeen genitalen mutilazio mota guztiak lesio delitutzat hartzen dira. Eta zigor kodearen ordenamendu juridikoan tipifikatuta eta zigortuta daude. Baita, lege pilo bat ditugu, garatu dira Espainiar estatuak garatu ditu, eta baita Euskal Autonomia Erkidegoan, baina gaur aipatu nahi dudana da 2005 urtean sortu zen lege organiko hori, ze bertan jardunbide hori lurraldetik kanpo ere jazartzen da. Honek ze esan nahi du, delitua atzerrian gertatzekotan egileak edo kaltetuak hemen baldin badago, eragin hau jarraituko da eta zigortuko da, nahiz eta hemen ez gertatzea. Eragilea hemen egonda edo kaltetua hemen baldin badago, nahiz eta hori Afrikan edo beste nonbaiten gertatu izana, jarraituko dugu. Eta jarraitzeko aukera dugu. Eta, protokoloan sartu aurretik, emakumearen genitalen mutilazioa birpasatuko pixkat gure jokabide oinarriak. Emakumeen genitalen mutilazioa hartu behar dugu hiru ikuspuntutatik. Alde batetik giza eskubidetik, bestaldetik generotik, eta bestaldetik haurtzaro babesetik. Hau guztia kontuan izan da, prebentzioa da garatu dezakegun gauzarik garrantzitsuena. Eta prebentzioa 3 mailatan garatu dezakegu, individualki, familian eta komunitatean. Eta honetarako lan arlo ezberdinetako profesionalen parte hartzea ezinbestekoa izango da. Lehen mailako harretan gauden emaginok, medikuak, erizainak, ospitalean lan egiten duten ginekologo, emagin, erizainak, guztiok batera lan egin behar dugu. Eta osasungintzatik kanpoko hainbat eragilekiko harremanak baita sendotu behar ditugu. Ze gero ikusiko dugu nola beharrezkoa den adibidez gizarte zerbitzuen, haurtzaro zerbitzuaren edo eta eskolako lankideen lanak bateratzea. Beraiek izango dira batzutan abisua emango digutenak. Orduan horregatik ezinbestekoa da baita osasungintzatik kanpo lan egiten duten pertsonekin hori harremanak sendotzea. Eta emakumeen genitalen mutilazioaren prebentzioan kontuan beti hartu behar dugu arrazoi intrinsikoak diren gizarte eta kultura portaerak, eta praktika aurrera eramaten duten familiak kasu gehienetan ez dakite nolatuko lotura dagoen praktika honen eta osasunean dakarren ondorio kaltegarrien artean. Horregaitik oso garrantzitsua da epe labur eta luzean nesken eta emakumeen osasunean dituen ondorio larriak argudio nagusi gisa baliatzea. Eta, amaitzeko, aztertuko dut gure protokoloa, zatitu dut 3 alditan, haurdunaldian, erditzean eta erdi ondoan, eta sentsibilizazio prozesuarekin amaituko dut, baina sentsibilizazio prozesu hori argi izan behar dugu 3 mailatan garatuko dugula, 3 momentu hauetan garatuko dugu. Haurdunaldia normalean izaten da gehienetan emakumeen mutilatuen arrazoi ohikoena osasungintzarekin harremanetan jartzeko. Horregatik oso momentu aproposa da detektatzeko kasu hauek. Askotan, lehenengo elkarrizketa honetan, gehienetan komunikazio zailtasunekin topatzen gara. Eta oso garrantzitsua da momentu haietan dauzkagun itzulpen tresnekin elkarrizketa egitea, eta ez bada posible edo ez baditugu eskuragarri tresna horiek eskatzea emakumeei konfidantzazko zenide adindu batekin etortzea kontsultara komunikatu ahal izateko. Lehenengo kontsulta horretan anamnesi orokorra egiten diegu,
lehen da bizi, gaixotasunak, ebakuntzak eta beste aurrekariengatik galdetuz. Eta gero, lehenengo 3 hilabetean joaten dira ginekologoaren kontsultara. Kontsulta horretan behaketa orokor bat egiten zaie, eta baita kanpoko genitalen, kanpo eta barruko genitalen behaketa orokor bat. Momentu horretan, genitalen osotasuna egiaztatzen dugu. Emakumearen genitalen mutilazio egotekotan, jakingo dugu ze motako genitalen mutilazioa duen, eta erregistratuko dugu emakumearen kartilan, haurdunaldi kartilan, eta bere historia klinikoan. Hau oso garrantzitsua da. Eta baita, aipatzekoa da, emakumeen genitalen mutilazio, emakume ez mutilatuen kasuan, baita erregistratu behar dugula genitalen osotasuna. Berriz ez behiratzeko edo berriz ez behatzeko eta gero beste norbait atzetik badator ez pentsatzeko emakume horri ez zaiola egin olako zerbait. Orduan, kasu bietan jarri behar dugu kanpoko genitalen itxura normala edo mutilazio genital, lehenengo motako mutilazio genitala, baina beti erregistratuko dugu. Eta momentu horretan, detektatzen dugunean, gizarte langileari jakinaraziko diogu genitalen mutilazio hori, eta aurrerago sentsibilizazio prozesuarekin hasiko gara. Sentsibilizazio prozesuarekin hasten gara batzut gehienetan 24. asteko kontsultan, 28. asteko kontsulta. Zergatik, une horretan ja izan ditugu 3 edo 4 elkarrizketa emakumearekin eta bermatu dugu hori konfidantzazko harreman bat, erasotuak ez sentitzeko, ez? Orduan, momentu horretan aprobetzatzen dugu eta bideratzen dugu gero aipatuko dudan auzolan tailerretara, Bilboko udalarekin batera garatutako programa honetan lantzen dituzte mota askotako, genitalen mutilazio gaia, sexualitateari buruzko gai ezberdinak, eta eskaintzen diegu tailer haietan parte hartzea. Gero, haurdunaldian zehar, baieztatu badugu genitalen mutilazio hori gertatu dela, bere ondoriotan, ohiko sintometan eta seinaletara bideratutako galderekin sakonduko elkarrizketak eramango ditugu eta tratamendu aukera eskainiko dizkiegu eskuragarri ditugunean. Beti ez dugu hori aurkezteko aukerarik. Eta 3. motatako genitalen mutilazioaren kasuan, ikusi duzuen argazkian, ez da posible erditze vaginal bat gauzatzea. Orduan, eskaintzen zaio 28. asteko momentuan desinfibulazioa. Desinfibulazioa zer da? Definizio desinfibulazioa da, infibulatutako emakumeari egiten zaion ebakuntza konpontzailea. Harreman sexualak ahalbidetzeko edo erditze vaginal bat ahalbidetzeko. Une horretan, desinfibulazioa eskaintzen diogun une horretan, pazienteari jakinaraziko diogu berriz ez dela infibulaziorik egingo. Desinfibulazio betirako izango dela. Eta batzuetan, haurdunaldian zehar ez dugu detektatzen eta zuzenean erditzera etortzen dira emakume eta detektatzen dugu erditzean bertan emakumeen genitalen mutilazioa. Eta erditzean detektatzen badugu, lehenengo eta 2. motatako kasuan perinoaren elastikotasuna baloratuko dugu, gehiagorik ez eta episiotomia beharrezko den kasutara mugatuko dugu emakume ez mutilatuen kasuan egiten dugun moduan. Gero, urratuak egotekotan, baita josiko ditugu, emakume ez mutilatuen kasuan irizpide berdinak jarraituz. 3. motako genitalen mutilazioa aurkitzen badugu erditzean bertan, momentu horretan desinfibulazioa eskainiko diogu, beti analgesia premian arreta jarriz. Gero, erdi ondoan, gizarte langilearen jakipean jarriko da kasua,
eta eta emakumearen eta familiaren berehalako arrisku maila berak neurtu ahal izateko eta komunikabide gisa baita arreta maila ezberdinen artean izateko, bale? Bera jarriko da harremanetan bere auzoko gizarte langilearekin, erizainarekin eta bar, bale? Informazioa argileratu dadila, erregistratuko da amaren altaren txostenean eta jaio berriarenean baita. Jaio berria hori sufritzeko arriskoagaitik, bale? Lehen mailako arretan, urratuaren eta desinflazioaren jarraipena egingo dugu. Errefortzu positiboa azpimarratuz azkenengo kasu hauetan, bale? Eta emakumearen egoera psikosoziala aztertuz. Gero, neska jaio berrien pediatrak gizarte zerbitzuarekin koordinatuta prebentzio eta sentsibilizazio prozesu honekin jarraituko du. Momentu honetan, pediatriaren papera ezinbestekoa da. Bai? Pediatrak izango da jaio berriaren genitalen osotasuna babestuko duena. Orduan, amaren genitalen mutilazio aurrekaria egiaztatu behar izango du. Berrikusi amaren historia klinikoa ekintza prebentzioak eta emakumearen genitalen mutilazioaren ganako jarrera aztertzeko. Ze batzutan, topatzen gara familiak ez dagoela bat ere, ez dagoela batekin emakumeen genitalen mutilazioaren praktikarekin eta ez duela nahi bere seme-alabei praktikatzea, dakitelako dakarren ondorioak. Horregatik beti aztertu behar dugu familia horren joera. Eta haurraren osasun programan familiarekin emakumeen genitalen mutilazioak gaia landu eta gizarte langilearekin zein auzolanekin harremanetan jarriko da. Lehen aipatu dudan moduan, auzolan tailerrak, eskaintzen zaia auzolan tailerretan parte hartzea Bilboko udalarekin batera kudeatutako programan. Programa hau emakumea, osasuna eta indarkeriaren programa da. Eta esparru honetan, tailerra hauetan, emakumezkoen sexu osasunari buruzko tailerrak egiten dira. Tailerra hauek 6 tailer dira, 2 ordu terdiko iraupena dutenak eta guztira 15 orduko tailerrak dira. Eta tailerre hauetara sartzeko gauza bakarra emakumeen genitalen mutilazioa izatea da. Eta tailerra hauetan amaitzeakoan garatzen da baita beste maila batean emakume eta baita bere zenidentzako bideratutako prebentzio eragiak izan dezaten tailer bereziak. Hori beste maila bat izango litzateke. Gauza bat izango da sentsibilizazio prozesu tailer aurretan parte hartzea, hori emakume guztiontzako izango litzateke, eta gero tailer horretan parte hartzen duten emakume batzuk, agian izan liteke 1, 2 edo 3, eta bere zenide edo familiarentzako eskaintzen zaie prebentzio eragileak izatea. Eta lantzen da beraiekin nola bere komunitatean zabaldu dezaketen genitalen mutilazioaren prebentzioa. Datua izan dezazuen, azkenengo urteetan gaur egun arte prebentzio eragile egon dira 160 emakume prebentzio eragile eta 30 gizon. Sentsibilizazio tailerretan gehiago parte hartu dute, baina justo prebentzio eragile direnak guztira 180 dira. Eta sentsibilizazio lan honekin batera pediatrak jarraipena egingo du eta beti ere arrisku faktoreak aztertuko ditu eta jarraibide ezberdinak hartuz arrisku faktoreen arabera. Eta hau izan da dana, eskerrik asko. Laugarrena izatea tokatu zait, ez dakita nekatuta zaudeten ala ez, baina saiatuko naiz azkar juten gero eukitzeko denbora bukaeran zeozer komentatzeko. Nik uste hori dela agian garrantzitsuena, interesgarriena denontzako. Egia esan, beti jartze dizu horrela urduritasun puntu baten horrela jartzeak, baina egia da niretzako lehen arretari buruz eta batez ere kartzelari buruz aukera izan da, ezin dela ez esan, ez? Gero hemen jartzen zea eta lotxa emate dizu, baina, que sea lo que sea. Eta hori, hasieran komentatu duten moduan, ni famili mediku
bezala egiten den lan Basauriko kartzelan, orain Bizkaiako kartzela deitzen da, duela orain 6 urte. Egia da, nire aurretik hitz egin dutenen kasuan ere bai, erabiltzen den terminologia zuzena izatea oso garrantzizkoa dela, eta ahal egin dugu naiz hitzaldian zehar hori kontutan hartzen, zatik nire pazienten inguruan gutxienez estigma sortzea, segun eta zeintzuk dian erabiltzen ditugun hitzak edo adjetiboak oso erraza da. Egia da kartzelaren inguruan 15 minutuz hitz egitea zaila dela, orduan azal-azaleko datuak emango ditut, azkar pasatuko naiz, egia esan azkarregi gauza garrantzitsu askoren inguruan, baina gero osasunaren sustapenean inguruan hitz egingo ez zer, presoen inguruan, apunte txiki bat emakumeen kasuei, eta gero osasun zerbitzuaren inguruan ere zer hitz egingo dut. Estatu Espainiarraren datuak dira, baina eske duela gutxira arte Euskal Autonomia Erkidegoak ez zituen kompetentziak, osea, urriaren, 2021ko urriar arte Ministerio del Interiorren kudeatzen zen Euskal Autonomia Erkidegoan zeuden kartzelak, eta datu batzuk buruan izateagatik, gaur egun Estatu Espainiarrean 60.000 preso inguru daude, 55.000, 60.000, segun eta nun ikuste dituzun datuak, zati batzutan Kataluniakoak sartze dituzte, eta beste batzutan ez, más o menos, 60.000. 69 espetxe diferente daude, espetxe guztiak ez dira berdinak, adibidez, ikustezu ez, 3 amentzako unitate daude Estatu Espainiar osoan, sakabanatuta, eta horrek, zeozer komentatzeagatik honen inguruan, sakabanak eta pairatzeko arriskua handiagoa badute haurdun dauden emakumeak edo ume txikiekin bizi diren emakumeak. Batzutan hau esaten denean, dirudi eskatzen nahi naizela mesedez egiteko kartzela gehiago emakumea, ez, baina, egia da, errealitatea gaur egun hori dela. Adibidez hemen Martutenen terreno berriak erosi omen dituzte kartzela berria egiteko, eta gaur egun badago amentzako unitate bat kartzela zaharrean ere bai, gaur egun ez dago emakumerik haurdun Martuteneko kartzelan, baina egon badago. Eta gero, ez dakitea ere kartzelaren gaia oso gertukoa zaizuen ala ez, baina zeozer esplikatzeagatik mundu guztiak ez du bizi kartzelan berdin, badira erregimen diferenteak, lehenengo gradua edo erregimen itxia izango litzateke erregimen bat non pertsonak 21 eta 23 ordu ematen dituen ziega barruan irten gabe, hori izango zen erregimen estriktoena, jendeak urteak egiten ditu kondizio honetan, eta askotan ere ateratzen diren patioak daude sabaiaz estalita, eta askotan ere patio hau konpartitzen daben kidea egunero edo gutxinaka aldatzen diete erlazioak egiten zailtzeko. Bigarren gradua izango zen erregimen arrunta, normala entre comillas, ez? Eta horrek suposatzen du, ematen ziega barruan, 13 ordu inguru egunean, dela gaua eta siesta eta gero rekuentoak, baina egunean zehar, esan dezakegu, tailerretara edo eskolara edo dena delakora ateratzeko aukera dutela. Eta 3. gradu batean egongo zian erregimen irekian dauden pertsonak. Erregimen irekia suposatzen du, gero badaude egoera diferente pila batez, baina horrela orokorrean suposatzen du ematen dutela egunak kartzelatik kanpo lanean edo dena delakoan, eta gero gaua egiten dutela kartzelan. Gero badira beste egoera berezi batzu, eskumuterrekoa dutenak edo, baina hori edia 3 gradu orokorrak. Badira sailkatu gabekoak ere, prebentiboak, egoera honetan jendeak pasa ditzake 2 urte, gehienez jota 2 urte, baina hori, 3.000 preso inguru egoera horretan daude, juizioaren itxaroan, ez? Eta horrez dut sartu, baina badira ere erregimen itxia, baina egoera itxiago baten bizi direnak ere bai, FIESak direnak, eta FIES da Fichero Interno Especial Seguimiento, eta
egoera hauetan pertsonek oraindik ere kontrola handiagoa jasaten dute, elkarrizketa guztiak entzuten dira, karta guztiak irakurtzen dira eta jasotze dituzten bisita guztiak kontrolatzen dituzte eta oraindik ere esan dezagun egoera latzago batean bizi direla. Ez dakit provokatzeagatik jarri den argazkia, baina gutxienez esnatzeagatik o lo que sea. Grazi puntu bat egiteialako, ez? Zatik, azkenean 1978ko konstituzioan esan dute, kartzelen helburua dela la reeducación eta la reinserción social. Hor jarrita dago, gero hitzaldiaren bukaeran ikusiko dugu ea horrela den, ala ez, o zer, ez? Baina hor jarrita dago. Eta hau niri hasiera baten harritu zian datu honek ikaragarri, ez? 1995ean 8.000 preso inguru zeuden Estatu Espainiarrean eta 2020an 55.000. Orduan, ia 30 urtetan 100% handitu da presondegitan dauden pertsonak. Egia da populazioa ere handitu dela denbora honetan zehar, baina 124 besterik ez. Buruan ere ze datu batzuk eukitzearren, jakin dezagun 100.000 biztanleko 120 pertsona daudela preso Estatu Espainiarrean, egia da hor buruan badagoela Estatu Batuak 655 presorekin 100.000 pertsona bakoitzeko, baina Estatu Batuetan kartzelak pribatuak dira. Orduan, seguraski badagoela ere horratzean beste interes ekonomiko dena delako bat horrelako datu larri baten atzean, ez? Baina, Espainia ere ez da atzean geratzen. De hecho, Europar Batasunarekin alderatuta, Alemania edo Frantzian gertatzen denan oso urruti dago Espainia, ez? Agian bikoiztu egiten delako preso dagoen biztanleria. Eta hori beti ez dator bat kriminalitate tasarekin, pentsatu dezakegula errez, pertsona asko badaudela preso, hori kriminalitate tasa handiak daudelako edo lo que sea, baina ez. Egia esan Estatu Espainiarrean kriminalitate tasa Europar Batasuneko mediaren azpitik dago, de hecho ikustezue Suezia dagoela hor buruan ez, 157rekin bikoiztu eta bikoiztu baino gehiago egiten du Europar Batasunaren media eta hala ere kartzelak iaia utxik ditu. De hecho, horrelako estatu askok alokatu egiten dituzte kartzelak beste batzuentzako edo beste helburu batzuentzako. Orduan, ez dakit, hori ere debate batetako ematen du, ez? Baina, badira estatu batzuk pentsatzen dutena, suposatzen dut, delitu batzuk ez dutela kartzelan bukatzearen interesik, eta gero ere agian kartzelak ez direla o ez diela arazo sozialei irtenbidetzat jotzen, ez? Gero hau ere oso diapositiba kutrea da, baina kriminalitate tasa murriztu eginda urtetik urtera eta hala ere preso dagoen biztanleria handitu eginda urtetik urtera. Gaur egun preso daudenen 60% pobreziari lotutako delituen gaiti dago preso, 60%, eta hoien artean ere beste datu esanguratsu bat komentatzeagatik 7.000 pertsona preso daude etxerik gabekoak direnak. 60.000 horietatik 7.000 etxerik gabekoak. Eta gainera ikusi denez, katalaneko hain azaleratu dute, gainera kartzelak oraindik ere areagotzen duela gehiago etxerik gabe bukatzearen aukera. Gero, hitz egiteagatik pixka bat Euskal Autonomia Erkidegoan gertatzen denari buruz, 3 kartzela daude, bata probintzia bakoitzeko, hau da Basauriko kartzelaren argazki bat, Basauriko kartzelan 150 pertsona inguru daude barruan bizitza egiten, badira beste 151
nolabait lotuta daudenak zentroari, baina bizitza kanpoan egiten dute eta lotara datoz besterik ez. Kartzela honetan gizonezkoak bakarrik daude eta 3 mediku, 4 erizain eta 2 auxiliarrek egiten dugu lan. Ratioa egia esan, Algecirasekin konparatuta ez dago horren gaizki, baina, bueno, askok esaten dute, sois un montón, nire amak ezin duzita eskatu bihar osasun zentroan, eta zue, zaudete, 150-rentzako 3 mediku, baina nola da hori, ez? Hori ere, beste debate batetako ematen du. Martuteneko kartzela oso Basaurikoaren alderakoa da, kartzela txikia, oso zarra, ez dakita ikusi ez duen Modelo 77 pelikula, oso kartzela antzekoa, ez? Hori ateak eskuz irekita izten direnak, teknologia ez dago inondik inora, eta, oin badirudi terreno berria erosi dutela, eta orduan, lasai egon gaitezke, zati jarriko dute kriston kartzela polita orain, Gipuzkoarrek ere eukidezagun. Eta hau da Zabaiako kartzela. Zabaia da Euskal Autonomia Erkidegoko makrokartzel bakarra. 80.000 metro karratuko kartzela da, eta gaur egun egiten dutela 7 mediku, 7 erizain, 8 auxiliar eta uste diala 2 administralari. 800 bat pertsona preso daude Zabaiako kartzelan, eta hemen badira emakumeak. Egia hau ez dela Basauriko, ez da Zabaiako kartzela, baina itxura aldetik nahiko antzekoa da, batez ere, ez dakit ez, sentsazio hori bai transmititzen duelako, ez? Dena kuadrikulaua, dena itxia, dena laukizu, ez dakit, niri gutxienez argazkia ikustearekin malroio gutxienez ematen dit, ez dakit. Horre erdikaldean dauden edifizio handiak dira polikiroldegiak, eskolak, tailerrak, lan egiteko esparruak eta ez dakize, eta gero 2 aldetan dituzue moduloak. Badirudi badagoela patio handi bat hor goikaldean eskubitan, baina egia esan erabiltzen diren patioak, presoak erabiltzen dituzten patioak dira modulo bakoitzan geratzen diren karratu txiki horiek. Hori da. Eta, ahaztu zait esaten ere badagoela beste, jartzen badezu interneten Zabaiako kartzela, Wikipedian bertan esaten du ez, zelako instalazioak dauden, piztina bat dagoela, ez dakize, jakin dezazuela piztina hori urez bete zala lehenengo egunean eta hortik aurrera uri gabe dagoela. Baina hori da, pasan duela 2 hilabete horrela egon nintzen, eta oraindik ere uri gabe dago. Eta gainera orain bai ez dutela urez beteko, seguro. Gaina euskal preso asko iritsi direnez, horrek ere tirabirak sortzen ditu, orain beteko degun etorri direlako, ez dakiz zer, eta horrela dago. Nerekin maila konpartitu dezueno komentatu dezute, ez? Azkenean determinante sozialak lotura ikarregarria dutela gaixotasunarekin, triangulazio horretan ere kartzela sartzen da. Determinante sozial kaskarrek gaixotasuna sortzeko ahalmena dutela ulertzeko gai bagera, horrek berak ere kartzeleratuak izateko aukera handitzen du. Eta gainera kartzelak bera determinante gisa funtzionatzen du. Kartzelak berak erlazionatzen ditu desoreka ardatzak eta horrek berak ere sortzen du osasun desberdintasuna. Orduan gaina, diapositiba honetan hau Efeso komentatzen zuen kartzelak ere portaera gaixotasunak amplifikatu eta banatzen dituela, ez? Hau entzutea batzutan ez da ere gure lana gaizki egiten, ez dakit, ez, batzutan, ez dakit, deserosotasuna sortzen du hau esateak, badirudilako gure lana ez degula ondo egiten, ez, baina, nik uste mahai gainean jartzea, hori, datuak ez direla onak eta gure osasun emaitzak ez direla onak eta kartzelak berak baduela bere ahalmena jendea gaixotzeko, hori,
bueno, onartu behar dela eta listo, ez? Eta horrek ez du esan nahi guk gaizki egiten degunik edo, bueno, horrela da eta ikusi dezagun bagian beste arazoa dagoen kartzelen atzean, ez dagoela bakarrik guk ondo edo gaizki egiten dugun gure lana. Bazetik hori, egia esan osasun emaitzak txarrak dira, baten batekin geratzeagatik, hepatitis C-aren inguruan badauzkagu portzentai batzuk gaur egun hitz egiten 13%aren inguruan, eta kalean hepatitis C daukagu 3%. Badirudi aldea oso txikia dela, baina aldea ikaragarria da. Eta horrela danarekin, ez, HIV-arekin edo bestelako arazoekin, ez lusatzeagatik batez ere. Perfilitza ere erabiltzea ez dakitea guztiz egokia da, baina gutxienez eduki ezagun ideia bat buruan, gaur egun Estatu Espainiarreko preso perfila da 34 urteko gizona, droga kontsumitzailea, antezedenteak dituenak eta kartzelan egondakoa. Bere anai-arrebak ere kontsumitzaileak direnak eta testu inguru kaskar batetik datorren alfabetizazio eskasa, hori da pixka bat gaur egun oraindik ere daukagun argazkia. Drogen inguruan zeu zer komentatzeagatik ere bai, agian diapositiba hau komplikatuagoa da, baina datu batekin geratzeagatik, kartzeleratuak izan aurretik, 10-tik 7 kontsumitzen zituen droga ilegalak. Eta drogen gaia ateratzea garrantzitsua batez ere ulertzeko drogak direla jendearen bizitzan transzendentalak eta beren biografian goitik bera aldatzen dituen gauzak, ez? Ezin dela kontatu, niri iruditzen zait datu bat dela geratzeko hotz, ez? 10-tik 7 droga kontsumitzaile izaten, jakinda ere droga kontsumoak reingresoa errazten duela erabat, gaur egun adibidez, 4 pertsonetatik 3 itzultzen dira kartzelara drogen munduan baldin badaude. 175 berriro itzultzen da. Naiz eta konstituzioan esan que reeducación eta reinserción, 175 itzultzen da. Nik 6 urte egin ditut Basauriko kartzelan lan egiten, eta esan dezaket, praktikamente kartzelan sartzen den Bizkaiko biztanleria ezagutzen dela. 6 urtetan, eta ni bezala imaginatu nire lankideak, ez? Baina esan hori errealitatea dela. Eta gainera, espetxeak berak ere sortzen du gaixotasuna, ez? Komentatu dugu lehenago, baina bizitza egiten kartzelan, logikoki, ez da erresa. Badago kontzeptu bat hitz egiten duna sobre prisionización deitzen dio, jartzen du da, eskatasunaz gabetutako pertsona batek kartzelan elkarrekin bizi ahal izateko kodeak, arau sozialak eta jokatzeko moduak eskuratzeari. Orduan, hori alde batetik eta gero eguneroko ansiedadea, eguneroko autoestima baxua, eguneroko despersonalizazioa, kartzelan beran bizitza egitea, ez da erresa, logikamente. Leheno aipatu dut, adibidez, Basauri eta Martuteneko kartzeletan ateak ez direla automatikoki irekitzen, eta hori badirudi txorrada badala, baina imaginatzen badezu zure burua egunero pasillo batean ate guztiak irekitzen, ez? Eta megafonoa, eta ezakize, eske niretzako nik 7 ordu egiten ditut hor, eta niretzako ja jasanezina da. Osea, denbora guztien zade, soinu pila batekin, eske inkluso sensorialidadea ere kaltetzen da, bazatik zinegoina sortzen du bai ala bai. Emakumeen inguruan gauza pilo esan daitezke ere bai, baina, badira gaina dokumentu oso onak aztertu dituztenak zeintzu dian emakumeen egoerak, APDH-ko dokumentu hau interneten eskuratzea erresa da. Batez ere, ideia garrantzitsuena emakumeen inguruan da jakitea gizonezkoen kasuan
kartzelak ez duela maskulinidadea kuestionatzen, baina emakumeen kasuan, feminidade normatiboak kuestionatzen duela emakume izatea eta batez ere ama izatea. Eta badakigu emakumezkoen 80% ama dela. Eta badakigu 88% indarkeria matxista jasan duela. Orduan, gaur egungo datuek hitz dute 8%, Estatu Espainiarrean 8% emakumezkoa dela, eta ikusi denez, askoz zailagoa da emakumezkoentzat bizitza kartzelan egiten, eta kartzelatik kanpo bizitza berriro berreraikitzen. Berdin, ez da eskatzen, kolektibo askotatik eskatzen da kartzela egokitzea emakumearen beharrei, ez? Gaur egun erabiltzen diren moduloak dira, baztertuta geratzen diren moduloak, bazatik azkenean gutxienekoak direnez, sartuko ditugu hemen zulotxo hontan, eta hori horrela da, oso emakumeentzako oso kartzela gutxi daude, baina berdin, ez hau entzuten dedanean ere, hau esaten dedanean ere ez nagoela eskatzen kartzela gehiago egiten mesedez, baina nolabait hau baldin badaukaguna egokitu ezagun ere emakumeen beharrei dazkagun instalazioak, ez? Bazatik, gizartean baldin badegu egitura patriarkal eta ez dakit, heterocis normatibo bat, kartzela da paradigmatikoa, ez? Osasun arretaren inguruan, komentatzearen bakarri, 2003ko legedian eskatzen zala erkidegoak egin zezaten, bereganatu zezaten osasun zerbitzuak kartzeletan, batez ere eman zezaten zerbitzu berdinak kartzeletan eta kartzeletatik kanpo, baina ordundik Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Katalunian besterik ez da gertatu. Bestelako erkidegotan oraindik ere osasun zerbitzua kartzelaren menpe dago, Estatu Espainiarraren menpe, eta horrek suposatzen du bai pazientearentzako transparentzia galera itzela, bazatik azkenean zaude beste sistema guztiz alderakoa den beste sistema baten menpe, ez dezu historia klinikoa konpartitzen, ez dezu, ez dira prebentzio programetan berdin sartzen, ez daukazu aukera kalean bezala medikutara juteko edo ospitalera juteko edo dena delakoa. Eta gero ere bai profesionalen aldetik azkenean ere arazo bada, bazatik oso deskribatuta dago akademiaren gandik ere bai doble lealtad deritzon arazo bat, ez? Bazatik azkenean zu hor pazienteentzako zaude, baina badirudi zure burua, zure gainetik dagoena zuzendaritza dela eta nola kudeatu egoera, bi aldetako egoera hori ez omen da erresa. Gaina, gaur egun medikuen kasuan adibidez, plazen 40% utxik daude. Nafarroako kartzelan adibidez, mediku gabe egon dira denbora pila bat. Bazatik beraiek, kartzeletan egiten duten medikuak, lan egiten duten medikuak funtzionarioak dira eta ez die balio, ez daude osasun zerbitzu publikoan sartuta, orduan zure urteak ez dute kontatzen, eta ez dakiz, eta soldatak, eta lan baldintzak, eta guzti hori. Egia da, 2003tik 20 urte pasa direla, eta oraindik, badirudila hau ez dela mugitzen. Hau beste makrokartzel bat da. Eta, landutako ideia nagusiak gutxienez zerbaitekin juteko intentzioa badaukagu, komentatu nahi nizuen, gaur egungo kartzelek pobrezia zigortzen dutela, determinante sozial gaixotasun eta kartzeleratzean arteko triangulazioa mahai gainean jarri behar degula, ulertzeko denok ez degula kartzelan amaitzeko aukera berdina, kartzelak gaixotzen duela,
eta kalera irteten direnen 60-65 espetxera itzultzen dela. Kartzelarekin konpondu nahi izan diren arazo sozialak ez direlako espetxearekin soluzionatu. Eta zigortze sistema gizarte osoaren ardura dela, hirien erdigunetatik urrun dauden arren kartzeletan gertatzen dena jakitaren ardura dugu. Eta hori da dena. Mila esker. Bai, momentu baten lasai. Bai. Bueno, kokatzen geran bitartean, orain tartetxo bat daukagu, 13 minutu eskas, baina pixka luzatu ahal izango dugu igual, edo, bai? Galdera txanda bat egiteko, ez? 4 errealidade oso desberdin, bezain interesgarriak, dauka sensazio hemen ahots asko entzun direla, edo aukera eman diegula 4 errealitate, baina bertan dauden ahots askori eman diegula hemen lekua, ez? Eta bueno, pozgarria da hori. Eta bueno, konpensatzen ez dakite badagoen jendea galderaren bat egin nahi duena, norbaiti, konkretoki. Bai, horratzean badago bat. Kaixo egunon. Ni Maialen naiz, familia medikua, orain egoiliarrekin lan egiten dut, eta zorionak oso interesgarriak iruditu zaizkit hitzaldiak, eta galdetu nahiko nioke Nerea Albarezi, esan dezun horretan, eragile hauek edo bitartekari hauek bai sortu dutela izatea erreferenteak beraien komunitatean, eta aipatu duzu emakumearen rola, osasungintzarekin lotuta eta zaintzarekin lotuta, eta bai iruditzen zaite garrantzitsua emakumeak lortzea bere komunitatean erreferentea izatea eta izatea figura garrantzitsu bat, baina nire galdera da hori benetan komunitatean balioa ematen zaio figura horri edo jarraitzen du izaten ez horren garrantzitsua beste figurekiko komunitate horretan, edo bai lortu da pixkat zaintza horren bitartez edo bitartekaritaren emakumeei ematea pisu handiago bat komunitate hortan. Bilakatu dira, erreferentea bilakatu dira, baina ez dut hori ezagutzen zehazki, baina segurazki badaude beste pertsona batzuk erreferenteago direnak. Eta hori ere bileratan nabaritzen da. Segun ze gauzak tratatu behar diren, etortzen dira beste referente batzuk eta maskulinoak izaten dira. Eta hori horrela da. Eta ikusten da beraiek dutela pisu gehiago komunitatean. Bide honetatik laguntzen ari garela estereotipoa sortzen emakume, bai, nik uste du baietz. Baina, bidean, hori gure, biztanleri osoarekin pasatzen den bezala, ez? Nik uste dut aurrera pauso txikiak, eta beraientzako ere oso importante, eta horrela adierazten dute beraiek, ere oso importantea da gizon bat ere izatea, osasun sustatzailea ere, eta bera hor, bileratan ikusten duzunean, ere arraro samar ere izaten da, baina bai, arrazoia duzu. Gero, erabakietan eta bilera horietan talde eragilea, hor etortzen dira, hori pisua duten pertsonak eta hor gehienak gizonak. Eta egingo duguna hori aipatu dan lehen bilera bat egin behar dugula orain inkesta eta hori, niretzako izango da lehenengoa horrela handia eta hor ikusiko dut edo hori zuk aipatzen duzuna, segurazki. Bai, beste galdera bat? Kaixo, Beñat naiz, laborategiko medikua Donostia ospitalean eta Bidaso ospitalean, eta lehenik eta behin zorionak, asko gustatu zait. Eta zaidarentza galdera, pixkat gurearekin lotuta, laborategiekin lotuta, hausnarketa bat edo galdera bat da, analisiak balioztatzeko garaian, guretzat funtsezkoak dira datu demografikoak. Eta bai sexua, bai adina,
baita diagnostikoa ere, izenari ez diogu erreparatzen, normalean. Baina oroitzen naiz, lehenaldia hormonak balioztatzean, fijatu ginen, sexua arrazela eta hormonak emakumezkoenak zirela. Eta batan izena emakumezkoarena. Eta atentzioa ditzen zigun, eta ez genuen ulertzen, ez? Pixkat bitxia zen. Eta historia klinikoan sortu behar izan genuen. Eta horri ikusi genuen, historia kliniko kompletoa, gauza pila bat, endokrinoa, psikologa, psikiatra, familia mediku bat, bigarren familia mediku bat, gero beste bat, eta transexual bati buruz ari ginen, ez? Eta hori kasu bat zen, baina gero beste kasu bat, beste egun batean, batzutan izena eta bai sexua eta bai generoa bat zetozen, baina gero igual diagnostikoan ezen ez errazaltzen, baina hormonak ziren beste sexukoak, hor dago nasketa bat, eta guretzat funtsezkoa dira datu demografikoak balioztatzeko garaian. Orduan, hori nola dago hori guztia, nola landu behar dute familia medikuek, endokrinoek hori guztia, ze guretzat lagungarria dira datu horiek, baina igual ez da askorik lantzen, ez dakit, osasun arretan edo hor guztian. Ez dakit. Zerrexa. Ez dakit oso ondo nola landu beharko litzaken egia esan, ez daukat erantzun bat edo hola barita magikoa. Baina niretzat funtsezkoa da esan dudana eta da profesionalak sentsibilizatutak eta formatuak egotea. Hau da, zuek jasotzea holako egoera bat eta agian ez sartu behar izatea, bere historia klinikoan, bere errealitatea ulertu ahal izateko baizik eta zuen iruditegian kontemplatzea hori aukera bat dela eta zuzenean edo azkar batean ulertzea igual hori pertsona, transexualitate egoeran dagoen pertsona bat dela. Ze enaiz sartu baina ere bai, igual batzutan askotan pertsona ez dira transexuala baizik eta transexualitate egoera batean daude, bai horrek esan nahi du pertsona horiek beraien errealitatea esplikatzeko etiketa hori jartzen digula, baina ez dute zertan izan behar etiketa horiek beraien identitatearen parte. Orduan, oso importantea iruditzen zait hori, formatuak egotea eta sentsibilizatutak egotea eta jakintza edukitzea hori kudeatu ahal izateko. Eta gero, osabideen eta hori guztia, ezakit demografikoki hor eztabaida potentea dago, ze askotan LGTBI gaietan ikertzen dugunok, esaten dugu, zer erresa izango litzaken, ez? Gizarte segurantzan, Osakidetzako erregistroan, hori, LGTBI pertsona bat denean horrela erregistratuta egotea, baina horrek zer nolako ondoriak ekarri ahalko lituzken, zer nolako ere bai, ez bakarrik abantaiak ikerketetan, ere bai desabantaiak edo atzera pausuak, ez? Orduan, eta gainera ere bai esan beharra dago oso dinamikoa dela, identitatea agian ez hainbeste, orientazioa agian gehiago, eta gure bizitzetan zehar aldatu dezakegula hori guztia, orduan, ere bai kasilla batean sartzea oso arriskutsua izan daiteke. Nik uste apostua, edo okurritzen zaidana da, apostua da formazioa eta jakintza sustatzea gai hauen inguruan. Baina ez zaitola bat batean ezer gehiago okurritzen nola konpartitzeko. Zuri. Eta, esan beharra dago ere bai, pertsona transexualitate egoeran dauden pertsonen artean, ez du esan nahi denek nahi dutela sexu berreizleipena edo hormonak hartzea, edo badago jende asko eta Katalunian, Bartzelonan, Osakidetzan bakarrik Osakidetzako LGTBI pertsonekiko duen espezifikotasun bakarra da genero identitate unitatea gurutzetan. Adibidez, Katalunian dakate olako unitate bat oso medikalizatua, osasun sisteman barne, eta gero daukate transit ofizina edo transit zerbitzua.
ere bai osasun sistemari nolabait lotuta dagoena eta osasun langileak bertan daudenak, baina ere bai ikuspegi sozial oso potentearekin. Eta bertan, espektro asko luzatzen, asko zabaltzen da, eta ez daude bakarrik hormonak hartu nahi dituzten pertsona transexualak. Ere bai badaude, igual hormon gutxi hartu nahi dituzten pertsona transexualak, edo igual probatu nahi dutenak bakarrik jakiteko edo ikusteko nola eragiten dien beraien gorputzetan, eta gaur egon ez dauzkagu olako aukerak, hemen. Osea, da, otodo ona da, pixkat horrela. Orduan nik uste dut, bueno, bidea ireki beharko genizkiokela olako, bueno, erdibideko grisei, ez? Erdibideko aukerei. Gero hormonak hartze dituzte da batzutan oso gaizki egiten die, eta bar, eta bar. Beste galderarik? Bai. Galdera, ze egoera interesgarria plazaratu duna bera. Kaixo, entzuten zait? Politikoki oso okerra izan ditekeen zerbait agian aipatuko dut, eta gai honen inguruan ezin naiz isildu, bai? Eta horregatik botan nahi dut, bai? Baina ez da LGTBiren aurka ezer, baizik eta pixka bat ikuspegi zabalago bat gizartea aztertzeko, ezta? Zen eman dituzun datuak niretzako oso onak dira, esan nahi dut. Esan dezunean nola diskriminatuak sentitzen diran eta portzentaietan azaldu, eta gero esan dezu, 189 Euskal Herrian onartzen dituztela, baina banan-bana satituta ugalketa eta horrela, datu batzuk ematean zanu, jope, ze ondo dauden. Zergatikan esaten dudan hau, zeren beste realitate asko eta diskriminatuagoak dauden beste realitate asko nik egingo banie beraiei ikerketa berdina adinaren arabera, sexuaren arabera, etorkinaren arabera, kale gorrian bizi direnen arabera. Hoiek uste dut portzentai askoz ere altuagoak ateako liakela, diskriminatuak sentituko liakela, ez? Eta ez dugu jasotzen 100% hartatze maila. Uste dut inork ez duela jasatzen, zoritxarrez. Eta orduan, ni familia medikoa izan da, nik ikuste ditut, edo nire lanetik, zenbat muga dauden, eta zer errekurtsoak benetan mugatuak direla. Osea, eta orduan, hortikan nola egiten dugu pertsona banakakoari berak eskatzen duen demanda horri soluzioa eman. Baina, uste dut daukagula tendentzia gizartean bakoitzak bere zilborrari begira, edo norbanakakoa, edo nire pertenentziako taldeari, edo orduan horrek eskatzen hau, zeren alde batetik pertsona berak sentitzen da diskriminatua, ez dagoenean horren beste, eta ez dut esaten gai honetan badakit dagoela arazo asko, baina besteetan, adina, 70 urteko pandemia nola sentitutean, zaharrak hil nahi gaituzte, edo ez, eta begiratu gabe, pixka bat, begirada zabalago batekin, arazo asko daudez gizartean, asko, eta horiei erantzuna emateko zaila da. Orduan, ikuspegi horretatik norbera, hobeto sentitu ditek esanez, ez da ni mutil, neska, gizon, hetero, homo naizelako, baizik eta agian osasun sistema honek ez zintu denakin, ez hau naizelako, edo ez da etorkina naizelako ez diatela etxea ematen, edo ez da beltza naizelako, ez da horregatik, ez dakit, hori etikoki konflikto bat, bueno, gertatzen zaidan gauza bat, ez dakit. Bale, nik uste dut agian importantea izango litzakela, eta ez dut aipatu esatea LGTBI pertsonetaz ari garenean, ez gehala ari bakarrik gure adina eta hemen gaudenok bezalako pertsonetaz bakarrik ari, ez dira bakarrik txuriak, ziurrazki ikasketekin, ziurrazki etxearekin, gaur goxo gozaldu degunok edo ondolo egin degunok, ere bai badaude, LGTBI espektroa, intersekzionalitatea hor beti argi dago aipatu behar dela, ze etorkinek ere LGTBIak izan daitezke, kalegoenan dauden pertsona asko, adina zaharrak eta bar, ez? Orduan,
bere osotasunean aipatu beharko litzake zerbait, batzutan LGTBI esaten dugu eta daukagu irudi bat, gizon, txuria, gehia, ez baina asko oso zabala da. Hori alde batetik, eta ados nago gure zilborrari bezala begiratzearenarekin, baina bai askotan guregan sortzen da, ez dakit nola aipatu, nola esan, desesperantza edo lako moduko bat, pentsatzeagatik, karo, eske, osasun sistemak ezingo du dena hartatu, edo gizarte zerbitzuak, edo berdin du. Bai, ezingo du dena hartatu, baina gure helburua edo gure hortzimuga hor egon behar da. Eta horregatik bai izenburuan jarri nahi izan nuen giza eskubideetarako aukera bat. Ze, igual, hobetu da egoera, baina hobetzen jarraitzu behar dugu. Eta hori izan behar da gure helburua. Beti hobetzearen alde. Eta ehuneko eguna ez dugu lortuko, baina bai saiatu behar gala. Ehuneko egunean gure giza eskubideak intersekzio guztiak kontutan hartuta bermatutak egoten. Ez dugu lortuko izaki mugatuak garelako. Eta izaki mugatuak garen egian, gure strukturak, gure sistemak mugatuak izango dira, baina saiatu behar gea. Eta nik uste dut margena dagoela. LGTBI, etorkin, espetxetan daudenentzat. Orduan, iruditzen zait, hor egon behar direla indarrak. Nik, Carlos Ibarruen naiz, medikua, bi galdera oso zehatz Sara dentzat. Zu esi bateko medikua zea? Bai, esi Bilbo Basurto. Esi Bilbo Basurto, ez da? Eta espetxe barruan osabide erabiltzen duzue? Bai. Osa, programa informatiko berdina, baina. Egia da, gure kasuan, ospital eta osasun zentro baten artean gaudela, bazatik gure pazienteak badirudi daudela ospitaleko planta baten ingresatutak, osabide global erabiltzegulako ez osabide AP, eta horrek ere zailtasunak sortze ditu, bazatik, ez dakitea osasun zentroetan egitea zuen lan, baina ez daigu ateratzen PAPSA, ez daizkigu ateratzen alarma berdinak, gauza gordetzeko bere historian aurrekariak eta ez dago horren errez, erabiltzegu konsultas externas, ez dakit, hori ez dago guztiz ondo pentsatuta, egin zenean transferentzia 2012an, alderatu zuten ospitale bat izango balitz bezala espetxea eta horrela geratu da. Baina, horretan ere badago intentzio bat pixka bat aldatzeko. Egia dagu Basaurin gaudela eta ez gaudela barrualden, gaudela Osi Bilbo Basurten, bazatik gure referentziko ospitalea Basurto da. Basurton badago Jadon, 3. pisuan, horre pasillo bukaeran daude ziega moduko batzuk. Ikusteko aukera badezue, ikustekoa da. Keixo, egunon, nik galdera Mariari ingo diot. Eskerrik asko lauroi, oso main guru politiritu zaitzela dago, ni Feliz Turia, medikoa naiz. Nik errealitate hori mutilazioan ez duen ezagutzen, eta asko argitu ditez, eta niretzat aurkikuntza bat izan da, ia kontu etnografiko bat dela, ez? Edo soziokulturala askoz gehiago, ez? Beste erabateko kontua baino, ez? Eta galdera da, ez ezagutatik galdetuta, ez? Hau da, aur bat eramaten badu bere aitak edo amak horrelako prozesu batera, nola baitere, prozesu hortan hasiera batean babestua sentituko da, ez? Hau da, nik imaginatzen dut, nire aitan eskutik olako kontu batera, ez? Edo nire aman eskutik olako kontu bat egitera, ez? Orduan, etnografikoki, neska hori heldu izatera eramaten duna edo bultzatzen duna, zer da? Talde osoa, emakumeak dira, gizonezkoak dira? Talde osoa. Talde etniko horretan parte sentitzeko, baina kulturalki, hau da, emakumearen eskutik doaz, gizonen eskutik doaz, edozeinen eskutik doaz, familia osoaren eskutik doaz. Bai, gehienetan emakumeak dira praktikatzen dutenak, askotan mamak izaten dira,
baina familia, talde etniko osoa, talde etniko horretan parte sentitu ahal izateko egiten dute. Eta ez da bakarrik bere ama eramaten duelako, baizik eta familia osoa. Erritu familiar oso bat da. Eskerrik asko. Petro pasillo